Gizartean bizitzeko eta bizi ez ezik ongi bizitzeko ere beharko du umeak hizkuntza. Asetu ditzagun haurraren komunikazio beharrak, etxeko hizkuntzatik hasita eta inguruko beste hizkuntzekiko ateak irekiz. Bizitza komunikazioa da, eta hasieratik haurraren komunikazioa piztea, sustatzea eta laguntzea guztiz onuragarria da. Haurraren zoriontasunari eraginen dio horrek. Haurrak hasieratik, sortzetik, beretik, bere beharrak adierazi nahi dizkigu, guk betetzeko. Noiz den gose, noiz nahi duen besotan, noiz nahi duen gurekin egon, eta pentsatu behar dugu emozioa dela komunikazioa sortzen duena. Komunikazio hori hasieran hitzik gabekoa da. Haurrak mugitu egiten du, keinuak egiten ditu, eta irriotsak egiten ditu, baina goiz samarro hartuko da gizakion arteko harremanetan hitzak, hizkuntzak ze garrantzia duen. Orduko, hizkuntza jabetzeko prozesua hasia da. Eta komunikazioari sustatzeak erran nahi du hizkuntza jabetzeko prozesu hori lagunduko dugula. Eta horretarako 11 une egoki ditugu egunean. Otorduak, xatarra aldatzeko tartia, unea altzoan dugularik, hoietan hizkuntzaren soinuekin, erritmoarekin jostatzen algara. Hau da, hizkuntza kanten bidez, bertsoen bidez, bihur dezakegu gurasoen eta haurren arteko lokarri, gozagarri, jolasgai dibertigarria eta elementu ludikoa. Kantak eta holako gauzak ez dotzegu zipinten. Nik ite dotzetena da berba. Berba, adibidez jantziten dotenean edo pardela aldatzen dotzetenean, galdetuten dotze, eta ekarri eskutzue edo... Gu saiatzen geha gure semeari ahalik eta gehien euskaraz egiten, ez? Bai kanpoaldetik ibiltzen garenean, bai etxean, irratia jartzen. Uinak ere euskaraz kontatzen dizkiogu gauean, eta kotxean goazenean kantak ere, soinuak, dutxatzerakoan, bainatzerakoan, plisti-plasta, edo... Noiz hasten da haurra hizketan? Lehenbiziko hitzak agertu baino anitzez ere lehenago. 6. eta 10. hilabetearen bueltan, haurraren lehenbiziko bokalizazioak azalduko dira. Hau da, solas zezelak, aho puzkerrak, aho jolasak, eta horiek ulertu behar dugu ezinbertzeko entrenamendu direla gero etorriko diren hitzak hobeki errateko. Eta beti ere erantzuten diotela haurrak duen komunikazio intentzio bati. Beraz, sustatu behar dira. Eta erantzunen ez digula badakigun arren, interesgarria da haurrari solas egitea, azaltzea, galde egitea, kontatzea, sustatzea elkarrizketak. Urtebetearen bueltan hasiko dira lehendabiziko aurre hitzak. Hasieran ez dira izanen ongi ahoskatuak, ongi ebakiak, baina gero etorriko dira hitz hobeak. Urte terdiaren bueltan izanen ditugu lehendabiziko hitzak ja modu ulergarriagoan. Haurrak izendatzen du hurbilean duen errealitatea interesatzen zaiona. Nahi duen jakia, maite duen jostailua, eta prozesu abian da, gero eta hitz gehiago ikasiko ditu, zenbat eta hizkuntza aberatsagoa entzun orduan eta bere produkzio hobea izanen da. Orduan, guraso euskaldun bat bederen duten familiek jakin behar dute oso interesgarria dela, oso beharrezkoa dela sustatzea hizkuntzaz jabetzeko prozesu hori. Zenbat eta sendoagoa izan euskaraz jabetzeko prozesua haurrarendako, orduan eta haur horrek oinarri sendoagoa izanen du ondoren etorriko diren bertze hizkuntzak ikasteko. Urte asko daramat hitz egin gabe euskara, gutxi gorabehera 20 urte. Unibertsitatean kanpora joan nintzen ikasteko Burgosen, eta asko galdu dut euskeraz. Orain, berarekin saiatzen ari naiz, hitz egitea. Asko kostatzen zait, baina egunero berarekin praktikatzen dut eta poliki-poliki konfiantza gehiago daukat hitz egitea.
Zer egiten du, nola praktikatzen du berarekin? Ba, etorri, joan, jateko, eta asko abesten duete euskaraz, Parisina datorren, nekantak,